María Esperanza Igarza Izubiate. Edo horrexoan. Setiembrien, 11 dago eta lauen. Ardino Igarza, da Dorotea Zubiate. 11 eskamutil. Pila bat. Bat, dozenarago bat falta. Dantza taldean. Etxe ginen dantzan, lagune barre bat. Da holan esaustan meni, argazkixea erakutzi nozan, da esaban. Sois el 40% de da barre batzuk, Gu gozien jai, armoz hau ez dut gura eta bestia ez dut gura esan marik, jan dauena, da eskolara. Otzeu nien, otzaz, da bereu nien, beruaz. Betzetota zinintzela, nineriaz lepuen. Nineriak joan bidean eskolara, joete ginen, igual 3-4 neskamutil etxekuak, beste 3 inudia zero. Baina eskolia eura bieben, gu txikisa ginen. Baina orduen ikastezan, itxuria ikasteben eskolia liburuak, kantuen, da... Nien horra San Faustoko kalien eguen eskolatxo bat, da gero 5 urtea zero San Rokera. Ja zan la universidad. Ayuntamentura joan, etaran papela, nos sekretarizuak emototzun papela, da areaz, eskolara. Argazkixea pedagogika erakutziko zuraz gero, zelako eskolia zan. Da ondino be tente dau. Harino que iba zen eskola barriak, da gu ginen eskola barrira. Handa gondiok tente. Ez da bekendu. Da, esan ozan, ez da bekendu onadalako, ondoen ja daulako. Pentsetote pasaune bala urte bete, oin itxopa, abeze darizua itxen, baina letra bi egin bazen. Baina gaztaune bazen ez da izemate agri. Gure amak esate ban hoxe, letra bi egin bazen. Esate ban amak, zu horra eskolara joan zinen, hone letra bi xokein da argazkizetara. Beste, gero, komo niño egin nuen, Gero, parrokua, kartzelan hil zan, gure parrokua, Don Juan Izurrategi. Handik joan ginen mojetara. Mojak itzien Donostiakuak, jesuitinaz, egon ziren marianistak behien, da gu goxe. Da horri egon ginen, gerra denbora hartien. Egon ninoen, joan beste kaldera. Da gero, hasi ginen erderaz. Gero erderaz. Bai San Roken be erderaz itxe ginen, baina dotrinia ikasi ginen euskeraz. Eta gero, barrido, erderaz barrido, dotrinia be. Da gero pasau ginen, urte terdi oro, arekin mojakin, da gero berri etorri zanien, gero bialde ginen zen kalera. Da egon ginen kasi urte bete eskola barik. Ba orduen, eskin joten, ez playa, bai, parrokoek gero eta zeben autobusien playara. Ba nik euken nioan suerte txarra, 3 eguesen handi zauek, da ni gaztiena, da ni etxien. Eskolatik ni gaztiena, da ni etxien. Agosto bakarrik. Agosto berriotxua eguna be bai, da egun suertuak, ez hainbeste. Zapatu beme eskolara joate ginen, Honepe joan di eskolara, Bai, zapatu beme bai. Ba, nik gurako neban bakasino gehiago eki, con todo lo que me gustaba dormir. Honik goxienetara eta, ai, ilusiak izan ziren. Zela intzen zen? Baina oso entretenidua izan zen. Guk ezkin duken, bakarrik eguen bilura, kanpaia jote benien. Kanpaia jote benien, bat erosin lekutan egon, ojaten, jazten, hainiketan elixera, hainiketan joate ginen. Ez da itxin bestiai, ez txikise boi bez. Hartu martxa eta ezpienez, guk esatotzau elixospia. Elixospia, alportiko. Ba eguen, portiko eguen, amendik aldetik eskilaretan joen, da sakos terreros, bakizu zer dan? Ba, refugio egin jauen. Da negote ziren milizianuak, da gu jote ginen hainiketan, da sartze ginen zen bilotxa moruen hainiketan, barrura, da gu jote ginen kanpatorrera. Da kanpatorren geratzen ginen, azkeneko pisuen, zeko izin eguzien ametraiadorak. Dan ratatatatatatata hiltze ziren, abioiak etorte ziren, abioiak botatorte zen tiruak. Da gu geratzen ginen eskilaran, isilik da urdulikan
Bata besti hildute ez da gizu, arnazei parduarik. Ez zaratek eta ez txilixoipez. Xilik. Negarrez danak, joate zinien, danak negarrez. Abi behi joate zinien. Ez da gizu zer esan behi? Bilurra eta pizka badana. Bilurra? Jo. Horren, nik betzetot horren bilurra ez dala gentzen, sekula behi. Hori esaten dabe danak. Sekula bez. Esan, el 4 de octubre, pentseto zala, egon zan, ja, Gipuzkoatik etorri zan jainte asko, da hemen intxortan egon zan, zeo zer fuertia horre herido asko, eta etorri zen Gipuzkoatik refugiatuak asko. Irun, erre, ben, fetxak ez dakiraz. Horretan, gauza guztiok pasa ziren, hortxe, julixotik, no de julio, setiembretik, Urrira arte. hor, bai. Da, elorxo bete zan, ba, etxe guztia bete ziren jentez, etorri ziren alde guztietatik. Ba, eskolara joan ginen barrido, baketzinkoak Moskuen, da, etxera barrido. Gane, ba, Maria Eliza ziren profesoriak, ez da? Oso zuabiak eta ziren, ba, katolikuak, eta, bueno, orduen danak, katolikuak, baina Maria Eliza, ba, da monjak asko. Eta, o sea, pues hay orden de volver a casa. Tenéis que ir a casa con, patxik esatean, con vacaciones indefinidas. ¿Qué? Porque entonces en julio y agosto no habíamos visto aquí nada, solo que andaban los milicianos para atrás y para adelante, ¿no? Pero cuando dijo que había estallado la guerra, pues dijo, ¡viva la guerra! Y levantó el puño. Este Pachi rebelde.